Urtero, ilusioz antolatzen dugun ekitaldi honetan elkartu gara gaur, eta azken urteotan bezala espazio berri baten ospatzeko aukera daukagu, ideienean alegia. Komunikazioan ekintzailetza eta sormena sustatzeko komunitate osoari irekita dagoen espazio berri honetan. Baina proiektu zoragarri honetaz gain, beste hainbat ekimen ere garatu ditugu 24-25 ikasturtean zehar. Emandako ikasketekin hasita, 18 izan dira eskainitako graduak, horietatik 11 dual aipamenarekin. 22 unibertsitate master, 11 dualak, eta 4 doktorego programa. 4 master berri ere diseinatu ditugu ikasturte berri honetan eskaintzeko. Oro har, ikasketa ofizialetan 7.124 ikasle matrikulatu dira, iaz baino 3,4 gehiago. Eta gradu ondoko titulo propioak batuta, guztira 7.803 ikasle izan ditugu. Nazioarteko eremuan, 1.756 izan dira kanpora joandako ikasleak, eta gurekin izandako atzerritarrak 729, iaz baino 12 gehiago. Sortu ginenetik, eraldaketa soziala izan da gure helburua. Eta gure dimentzioko unibertsitate kooperatibo batentzat, eraldaketa hori utopikoa dirudi arren, Mondragon Unibertsitateak eragina duen eskualdetan, eraldaketa hori betetzea lortu dugula uste dut. Horren adierazle dira, eskualde horiek estatuko langabezi tasak txikienak izatea, aberestasunaren banaketa orekatuagoa izatea, eta askotan, publiko-pribatu ikerketa inbertsioak handiagoak izatea. Datu hauek frogatzen dute unibertsitate kooperatiboak onura sozial eta ekonomiko asko ekar ditzaketela. Eta ikaskuntza esperientzia horretan, gure helburua da ikasleen 50%-ari eredu dualean ikasteko aukera ematea, eta 70%-ak nazioarteko esperientzia izatea beraien unibertsitate garaian zehar. Gure bigarren lehentasuna bizitza osorako prestakuntza da. Lanean dabitzen pertsonek gaitasunak berritzeko eredu malguagoak eta personalizatuagoak behar dituzte. Eta horretan, aurten jauzi kualitatibo eta kuantitatibo emango dugu prestakuntza hibrido eta virtualaren eskaintzarekin, hau da, online prestakuntza programan garapenarekin. Hirugarren ardatza nola ez, estrategikoa, ikerketa eta ezagutzaren transferentzian bikaintasunean dago. Euskadin ikerketan eta zientzian egiten dugun ekarpena handitu dezakegu eta handitu behar dugu.